Badira 5.000.000 eta 700 euro gutxi gora bera. Eta bueno, diru horrekin ba hainbat programa aurrera eramaten dugu, ez? Adibidez, bueno, ba gazteak aipatu duzuz, hor dugu alde batetik lehen hezkuntzan eta berdintasunaren inguruko gaiak lantzeko nahiko programa garatzen ari gara hainbat ikastetxeekin, batez ere neska mutilek barneratu dezaten harremanak berdintasunean, askatasunean, autonomian oinarrituta egon behar direla. Gero beldur barik programa ere badugu martxan, bigarren hezkuntzan lantzen ari garena, duela gutxi, pasadan zapatuan, programa horretan hainbat gai lantzen dira. Webgune bat dugu, hilabetero gai bat maiganean jartzen da, gaztek euren artean hausnartzeko, eta hor badago beldur barik lehiaketa, eta hor ikusten da zelan gaztekin lan egiten danean emaitzak lortzen dira. Zein beharrezkoa den gaztekin gai hauei buruz berba egitea eta hausnartzea, eta aukerak ematea euren artean gai hauei hausnartzeko, hauei buruz hausnarketa bat egiteko, eta alde batetik programaren bidez alde batetik neskekin lantzen dugu edo tresnak ematen dizkigu alduntzea landu ahal izateko, eta mutilekin beste alde batetik lantzen dugu indarren dauden maskulinitate eredu horiek albo batera usteko proposamen berriekin, aldaketarako eragile bihurtu daitezen. Gauza horiek lantzea eta batez ere gazteekin behar-beharrezkoa da, eta tokiak sortu behar dira posible egin ahal izateko, ez da.